begira da berriekin onegin. Etorkizunari bidea ireki. Eskuz eskuzarea osatu, euskaraz munduratu sortu, biztu onegin. Lehenik eta behin eskertu nahi dugu egonbitea ona etortzeko. Oso pozgarria da ikustea Andoainen zen olako bizitasuna dagoen euskararen alde eta batez ere zen olako ilusioa gazteen aldetik eta ikastolako kiden aldetik euskararen aldeko lana egiteko. Beraz, gure zoriona eta gure babesa. Beste alde batetik esan behar dugu Euskal Herria Bildukok Jaurlaritzaren egongo bagina gure lehenengotariko ardura izango litzatekela ikasle guztiek euskara jakitea eta baztertzaileak diren ereduak alboratzea. Gure ardura Euskal Herria Bilduko ardura da euskararen presentzia bermatzea, hizkuntza eskubideak bermatzea eta erabilera areagotzea. Oso garrantzitsua da ez bakarrik euskara jakin, baizik eta erabili eta gure alegin guztia hildo horretatik joango da. Beraz, zorionak Andoain, zorionak Gipuzkoa, oso egun polita da gaur, jai eguna da, eta guk zuekin batera jaia egin nahi dugu hemen Andoainen. Eskerrik asko.